Kaixo eta ongi etorri aurtengoz behintzat azken izango den datuetatik tiraka saiora. Gabonak ate joka ditugu kristautasunarekin estuki lotutako ospakizunak eta zuzen ere kristautasun mota ezberdinak, islama, hau da, erlijio sinismenak izango ditugu izpide saio honetan zehar. Erlijio sinismenak edo sinismen falta izan ere, debagoiendarren 25,12 diote ez direla sinesdunak, sinesgabeak direla. Alaxe dakar ikuspegik immigrazioaren euskal behatokiak orain gutxi argitaratu duen erlijioen mapak. Eta guk gaiari beti bezala hainbat lekutatik helduko diogu besteak beste kalera irtengo gara. Eta hori egingo dugu berehala jakiteko debagoiendarrak fededunak garen ala ez. Fededune zara edo sinesten duzu religioaren baten? Fededune guztiz ez, baina bai usteot igual egon leikela zozerren plan, energia edo, ez dakit. Ondinon ez tekot guztiz argi. Mutikotan dano zinezketan usteot familiziagatik, olako goza, baina, gero ja norberak bere kabuz pentsetan azten danien, ni erabaki nagoen ez zineztie. Primero, desde mi país o mi cultura, siempre nos crían de que existe Dios o existe... Nire herrialdean eta kulturan txikitatik erlijioan ezten gaituzte, esaten digute. Jainkoa existitzen dela eta berari esker gaudela hemen beraz, bai, kristaua naiz. Soy cristiano, pero la iglesia o la religión se llama Iglesia Pentecostal Unida en Europa. Zehazki Europan Mendekoste Eliza izena duen erlijioa jarraitzen dut era berean Kolonbiako Eliza evangelikotik datorrena. Ez da katolizismoa bezalakoa. En ciertos aspectos. Katolikoa naiz. Uste dut mundu guztiak duela bizitzeko arrazoi bat eta pentsatzen dut erlijioa norbaiten bizitzeko arrazoia izan daitekeela. Ni fededunenaz. Zer religiokoa? Religión katolika, bai. Esplanaz joaten meseta ez da pasetan ez ebe, baina bai. Zinen, bai. Eta segaitik? Itxurian ere gurasua ziren eta betik esaten duzu, hori ukiten duzu. Ez familizian dauketelako inor religiosoik, baina, hori gurasuak eta esaten dauena, ondo torten zan eta aurrera. Zehazki, zer sinistu bai, eta niretzan garantzitsu izan da. Baina, hola, praktikanti ez. Eta segaitik? Ez dakit, segatik ez dakit. Erantzun gabeko galdera gazelako, zer sinistu gure gauelako, eta dit. Ikuspegiren erlijioen maparen arabera Euskal Autonomia Erkidegoan historikoki nagusi izan den katolizismoak nagusi izaten jarraitzen du, baina ez garai bateko indarrarekin. Eta berakada horretaz jabetzeko ez dago aspaldiko datuetara joan beharrik. 2019an esaterako Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 69,9%ek katolikotzat zuen bere burua. Ia 24% ez sinesteduntzat, eta 7% beste erlijio baten jarraitzailea zen. 2022an ikusten dugu beste erlijioetako jarraitzaileen 1%ak antzera jarraitzen duela, baina beraien burua katolikotzat jotzen dutenen 1%ak ia 12 puntu egin duela behera. Gutxi gora behera, euren burua ez sinesteduntzat jotzen dutenen 1%ak gora egin duen puntu kopuru berbera. Esan dugun moduan, saio honetan izpide izango ditugun datuak ikuspegiren erlijio mapatik ateratakoak dira. Eta zuzen ere, erlijioen mapa hori egiten lagundu du, Ane Estebaraz ikuspegiko kide eta soziologoak. Berak ere, azaldu digu, zergatik egin duen behera katolizismoak gurean. Hau zergatik gertatu da, sekularizazio prozesuaren ondorioz. Alde batetik, 1970 hamarkadan eman zen irekiera demokratikoa, orduan hor egin zen estatuaren eta elizaren arteko bereizketa, eta horrek eragin du fede katolikoaren transmisio gutxiago egotea eskolaren bidez eta hainbat instituzioen bidez. Eta beste alde batetik ere, berez katolikoatasunarekiko edo erligiotasunarekiko desatxikimendu moduko bat gertatu da, balore kulturalen aldaketengatik eta errealitate sozioekonomikoarengatik ere bai. Euskal Autonomia Erkidegoko erligiotasun datuak badituzte berezitasunak Kataluniarekin ere konpartitzen dituztenak, ez?
Eta da lurralde bi hauetan bai eman dela sekularizazio prozesu indartsuago bat estatuko beste erkidegoekin alderatuta. Hau balio eta kultura kontuengatik alda azaldu, eta gero bai eman zena ere irekiera demokratiko horrekin da Europako beste herrialde batzuekin lerrotu ginela, ez? Eta datu horiek ikusita, ze etorkizun ikusten diote Eliza Katolikoari herritarrek eta Eliza Katolikoko bertako kide direnek? Ni uste urtiekin, ni uste hori apurka-apurka murriztu ingo dela, ero jente gutxio ingo dela, ero zati neusisek zinezketan dauenak hiltzen doiezen nien, ero ez da ni uste gaztiek ez dizela sartuko Elizia, ez dakit. Sí, precisamente por el tema histórico, lo que he escuchado y han vivido aquí, he tenido conversaciones con varias personas de aquí que... Bai, historian zehar gertatu denagatik. Hemengo jendearekin hitz egin dut, ikusi dut, ezin ikusia daukatela erlijio gaiekiko. Ez jainkoarekiko, baizik eta erlijioarekiko, eta Eliza Katolikoarekin zerikusia daukaten gauzekiko. Uste dut horrek zerikusia daukala hemengo historiarekin eta hemen bizitako gatazka eta gerrekin, baina agian beste ikuspuntu batetik begiratu dakioke gaiari. Azkenean mezu bat helarazi nahi da. Ez garela hemen dagoen guztiaren jabe eta bizitzak beste zentzu bat daukala. Ez da bakarrik hemen egon eta helburu pertsonalak betetzea, baizik eta beste modu batera bizitzea, bakean, komunitatean eta maitasunez. Yo soy de Colombia y en Colombia sí se ve más la gente que es católica. Sí, se ve bastante. Kolonbiakoa naiz eta han jende gehiagok sinesten du erlijio katolikoan. Espainia liberalagoa dela uste dut, aurrerakoiagoa, eta agian erlijioak gauza jakin batzuk baldintzatu ditzake. Zebez. Ez dut ikusten ezer, porque ez da, nik uste dut gentia ez dagoela azetik joaten jonbidana. Eta bueno, nobera pentsatzen dauz ebita, eta espero gude, gure, se acabó, jazta. Gu segiru gure lengua, gure itxak eta magarak erakutsi duzkune, eta jazta, se acabó. Ez da gitztan norni hori izateko. Etorkizuna noski duela Eliza Katolikoak, ez agian, orain arte ezaguntu dugun moduan, edo zenbakietan, edo presentzietan, baina dudarek gabe izango du. Begira, nik ejemplua jartzen dut, ezta? Gure izateak izan behar du hasi bat bezala, ezta? Hor dagoena, ernetzen dikoana eta pazientziarekin zaindu behar deguna. Guretzako importanteena da, etorkizunari begira, geran elkarte biziak izan gaitezela, ez zenbakian oinarrituta, baizik eta gure izatean eta identitatean oinarrituta, espiritualtasun sakon batetikan, eta horrek lagunduko digu itxaropenez bizitzen. Eta usten dugu gaurko munduarentzako mezu garrantzitsu bat eskaini dezakegula eta baita ere gure laguntza mundu justuago bat eta mundu hobeago bat denon artean eraikitzeko. Jarraitu dezagun datuetan sakontzen eta baita gurera debagoienera ekartzen ere. Lehen ikusi bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan biztanleen ehuneko 57,2 bere burua katolikotzat du, eta ehuneko 35,5 ez sinesteduntzat. Eta beste erlijioek ze presentzia dute, biztanleen ehuneko 4 musulmana da, ehuneko 1 Eliza Evangelikoaren jarraitzailea, eta beste ehuneko 1 ortodoxoa. Datuak debagoienera ekarrita ikusiko dugu, ehunekoak nahiko antzerakoak direla, baina nabardura batzuekin. Gure bailaran esaterako 35.098 katoliko daude, biztanleen ia ehuneko 55. Ez sinestedunak ehuneko 35,12 dira, musulmanak ehuneko 4,74, evangelikoak ehuneko 1, eta beste erlijio batzuen jarraitzaileak ehuneko 0,5 inguru. Ortodoxak proportzioan, Euskal Autonomia Erkidegoan baino dezente gutxiago dira debagoienean, ehuneko 0,24. Baina ikuspegiren azterketak beste aspektu bat lantzeko aukera ere ematen du. Euskal Autonomia Erkidegoko erlijio sinesmen orokorren inguruko datuak agertzen dira bertan baina baita Euskal Autonomia Erkidegoan biziarren atzerrian jaio direnen sinesmen ohiturak edo joerak ere bai. Eta hor, hainbat ñabardura, hainbat aldaketa topatuko ditugu.
Hala atzerriko jatorria dutenen artean ikusten dugu erlijio katolikoa nagusi den arren, ez dela datu orokorretan ikusi dugun besteko indarrarekin. Ia 43% du bere burua katolikotzat. Ez sinestedunen eunekoa 3 aldiz txikiagoa da, 11,6 kokatuz. Eta esan, islama jarraitzen dutenak 17,9 direla, ez sinestedunak baino gehiago. Eliza evangelikoaren jarraitzaileen kopurua datu orokorretan baino ia 9 puntu handiagoa da, eta ortodoxoena ia 8 puntu handiagoa. Eta zer erlijio sinesmen dute Debagoienean biziarren atzerrian jaiotako biztanleek, esan behar da kasunetan topatu ditugula baita ere ezberdintasunak, EAEko datu orokorrekin alderatuz gero. Katolikoen eunekoa txikiagoa da, 40%-ren bueltan kokatuz. Ez sinistedunen eta Eliza evangelikoaren jarraitzaileen kopuruak antzerako samarrak dira. Ez ordea musulmanen eunekoa. Debagoinean 29% da musulmana atzerrean jaiotakoen artean. Balantzaren bestaldean ortodoxoak daude. Euskal Autonomia Erkidegoan atzerrean jaiotakoen 8,4 da ortodoxoa. Debagoinean 2,4. Zergatik dira fededunagoak atzerrian jaiotako Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleak? Azkenean bai ikusten da jatorrikitik ekartzen dutela erlijiotasun hori, aitortu behar da jatorri atzerritarreko pertsonaen kolektiboa ez dela homogeneoa eta hor ere aldaketak emango direla. Batzuk igual mantenduko dute jatorriko erlijiosotasuna, beste batzuk agian dinamikoagoa izango da erlazio hori erlijioarekin, baina hauek dira datu orokorrak ez. Jatorri atzerritarreko pertsonen artean egia da erlijiosotasuna orokortuago dagoela, eta da orokorrean Europaz kanpoko beste herrialde askotan erlijioak pisu gehiago daukala. Berriro ere hau orokortzea da eta errealitatean hitzak ematen dira kolektibo honen barruan, beraz ere badaude sinesgabeak, 11% da gutxi gorabehera. Baina egia da, pisu gehiago daukala erlijiotasun horrek orokorrean jatorrian dagoen, erlijioarekin dagoen erlazio horren ondorioz. Bai ikusten da, askotan erlijioarekin harremana migrazio prozesu bitartean eta lurralde berri batera heltzean, bai funtzionatzen duela, ez dakite, sozializatzeko modu bat, zure jatorriarekin lotura sentitzeko modu bat bezala, zure berdinekin erlazionatzeko, baina hala ere txosten hauetan ez gara honetan zentratu eta datuetan gehiago zentratu gara. Badatozen minutotan katolizismoa ez, beste erlijio sinesmen batzuen jarraitzaileen bizipenak eta ikuspuntuak jasoko ditugu. Marua Mohamed arrasatearra da horietako bat, musulmana da bera, eta arekin egonda Goiatz Arana lankidea. Marua Mohamed, kaixo. Kaixo. Zure etxean hartu gaituzu islamari buruz hitz egiteko. Bai. Zeintzuk dira islamaren printzipiorik nagusienak? Printzipiorik nagusienak die el zakat, salat, el hajj eta bai bakarrik jainko batean sinistea. Salat da errezatzea, gero bai zakat da limosna bat ematea beti. Eta gero el hajj da mekara fatia, eta horrek die printzipio importanteenak. 4 printzipio. Bai. Bueno, eta bai hori jainko batean sinistea dela beste printzipio bat. Zuretzako, zer suposatzen du? Zer da zuretzako? Islama, niretzako gauza bat txikitatik ezagutu nuena, gauza oso importante bat da, zeratik nire familia guztia islama jarraitzen du, bai, bizimodua da. Bizitzeko modu bat. Bai. Eta zure egunerokoan zer suposatzen du bizimodu horrek, sineskera horrek? Jendia errespetuarekin tratatzea beti, hori oso importantea dela, gero bai bizitza osasuntsu bat izatea, nire aitak edo nire familia asko errespetatzea, eta
justiziarekin beti jokatzea da. Esan duzuzuk txikitatik, ez da? Ikusi izan duzula etxean, baina askatasuna izan duzu zure aukera egiterako orduan. Bai, hori askotan uste nire ustez hori askotan pasatzen dela, islamarekin jaio izan arren, zuktu daukazu aukera sinisteko edo sinisteko. Errezatzeko ohiturarik badaukazu? Bai, ez beti, baina denbora daukanean beti saiatzen naz. Eta egiten duzu etxean? Bai, etxean beti, bai. Bakarka? Betzuetan egiten dira makin, bera jartzen da pizka bat aurrerantzetan atzera, eta bai, holan egiten dugu. Eta zein izaten da horretarako momenturik aproposena? Bai, 5 aldiz, eta daude ordu batzuk. Oso goiz, 6etan, gero bai ordu batak, gero arratzaldean bai, eta gero gauean bai. Eta ikusi dugu, nola egiten duzun ere, ez da? Jantziz aldatu, alfombra baten gainean, konta iguzu, pixka batez zein da errituala jarraitzen duzun egiteko modua? Beti jarri behar zara direkzio batean, eta direkzio hori da eguzkia ateratzen den lekuan, jarri behar zara hor begira. Gero, hori egin ondoren, zuk jakin behar duzu zura zarutz batzuk, die errezatzeko ezaten dien gauzak, eta hor jarri, eta gero ordu bakoitzean errezatzeko aldiak aldatzen dira, adibidez batzuentan dien 4 aldiz, gero 2 aldiz, eta gero 5 aldiz. Eta gero nahi bozu, errezatzen duzun ondoren, pixka bat Korana irakurri. Mezkitak ere babituzu, arrasaten ere bai, baina zuk adibidez ez daukazu bertara joateko ohiturarik. Edo nor joan daiteke, ala gizonezkontzako dira gehiago? Alda joan, arrasatekoan behintzat, aldi joan emakumeak eta gizonak. Baina noski ezin die joan, musulmanak ez dien pertsonak. Eta emakume bat joaten bazara eta ikusi nahi baduzu, jantzi behar duzu txapia buruan bai. Kontuan izanik Arabiatik urrun gaudela, pixka bat islamaren sorterritik urrun. Hemen bizimodu hau eramatea zailagoa da? Bai, asko zailagoa da, porque azkenean zuk adibidez hor zure lagunekin faten bazara ez are faten taberna batera. Faten zara beste lagun baten etxera, eta gainera jende guztia da musulmana azkenean. Ez da hemen moduan, pizka bat atzen oso ohitura gauza batzuk ez egiteaz edo. Adibidez hor, errezatzeko orduan entzuten da Allahu Akbar eta hori, eta adibidez herrialde osoan, baina hemen ez. Hemen jakin behar duzu buruz, hori errezatzeko aldiak, eta gauza asko bai, oso zaila da. Eta zuk adibidez, hartutako erabakia da, beloa ez erabiltzea zu, hemengo jendea bezala, ibiltzen zara jantzita. Bai. Nik erabaki hori hartu nuen, zegatik nik ez nau ni prest, porque ez dut jarraitzen oso ondo islama, eta zergatik nik uste nuen hori jartzen zapia jartzen banuela, igual zailtasun gehiago izango nuke lan bat izateko edo ikasteko. Beraz horrek ere izan du eragina, zuk erabaki hartzerako orduan. Bai. Iruditzen zaizu hemen Euskal Herrian ezagutzen dugula islama? Ez dut usten ezagutzen dela, baina bai uste dut errespetatzen dela bai. Baina ezagutzen dela ez. Espainia osoan ez dela asko ezagutzen, uste dut bai. Eta nola iruditzen zaizu bizi dugula espiritualtasuna hemen? Azkenean, Argelia edo Marruekos edo Sahara die herrialde musulmanak, ez da Espainia moduan edo Euskal Herrian moduan, die al final herrialde normalak, ez dute herrialde osua hori, erlijio bat jarraitzen. Horregaitik uste dut dela estuago hor. Bai. Zuk zure inguruan, zure lagun artean, ikusten duzu jakin mina islamarekiko, erlijioekiko, zertzuk izaten dituzu hizketa gai horren bueltan zuen artean? Kuriosaketa asko emuten du Ramadana. Oso gauza kuriosoa dela, 5 aldiz errezatzea eta hori kuriosaketa asko ematen du. Babirudi, 2050 urte inguruan, munduan
egongo den musulmandarren kopurua kristau kopuruaren antzerako izango dela. Zer uste duzu egon daitekeela horren atzean? Musulmanak adibidez daukagu ohitura edo kultura ume asko izateaz. Orduan hori bai da arrazoi bat niretzat, eta gero zegatik sare sozialak asko ematen dute hori islamaren ezaguna eta erlijio oso interesgarria delako, jendea ikusten du erlijio oso justoa dela edo oso osasuntsua dela, eta horregatik bazaltzen die. Marua Mohamed, eskerrik asko. Zuei. Eta gaurkoz, azken murgiltze bat datuetan izan ere, izan erlijio bat edo bestea, gehienek normalean kultutoki konkretu bat izaten dute. Hala, debagoienean, katolikoek 59 kultuleku dituzte, musulmanek 5 eta Eliza Evangelikoaren jarraitzaileek 2. Eta herrika banatuta, herri guztietan daude kultuleku katolikoak, musulmanenak, hau da meskitak, Arrasaten, Aretxabaletan eta Bergaran, eta Eliza Evangelikoaren 2 Arrasaten. Eta hain zuzen ere, Arrasateko 2 Eliza Evangeliko horietako batera eroango gaitu segidan, Goiatzaranak. Agurtzan Irazola, kaixo. Kaixo, Goiatz. Evangelikoa zaitugu, konta iguzu, zer da erlijio evangelikoa, zeintzu dira bere printzipiorik nagusienak? Bueno, erlijio evangelikoa gehien bat da Jesusen ikasle izatea, orokorrean. Gero, ñabardurak gaude, ezta, baina gehien bat azpimarratzeko hori da. Eta, printzipio nagusienak dira Jesuse berak fariseuek galdera hori egin ziotenean erantzun ziena. Hau da, maita ezazu, jauna, zure jainkoa, bihotz osoz, gogo guztiz, eta adimen eta indar guztiz. Hori izango litzateke gure printzipio edo agindurik importantena. Eta gero horren ondorioz jangoikoak esan duena eta irakatsi duena errespetatzea eta obeditzea. Zer suposatzen du zuretzako? Bueno, niretzako suposatu du lehendabizi bizitzarako zentzua. Jakitea hasiera eta amaiera dagoela, eta gero jakitea jangoiko hain unibertsoa egin duena eta hain handia izanez, nire gana etorri zela. Eta horrek oreka dakar nire bizitzara. Eta jakin hori, jangoikoa Jesusen pertsonan txikia egin zela, nire pare esartzeko eta nik bera ulertu nedin. Eta horrek baita ere barkamena eta bakea ekarri da nire bizitzara. Eta hori, ordaindu ezina da. Hori ekarri du zure bizitzara, noiztik eta zer dela eta erabaki zenuen zuk erlijio evangelikora bihurtzea? Nik ez nuen erlijio evangelikora bihurtzea nahi izan, baizik eta lagun batek esan zidan, behitu, irakur ezazu itun berria, eta nik zalantzan nituen hori ulertuko ote nuen, baina irakurtzen hasi nintzenien, ohartu nintzen hitz horiek biziak zirela. Eta jangoikoaren gana eraman ninduten, eta jangoikoarekin harreman berezia izaten hasi nintzen. Eta hortik aurrera, horretaz eta jangoikoari buruz evangelikoek izan ziren hitz egin zidatenak, eta ordutik ona haiekin ikasten eta ibiltzen jarraitu dut. Eliza evangeliko batean, egin dugu hitzordua, Arrasateko Elizan. Konta iguzu, nolakoak izan ohi diren Eliza hauek eta zein den horietako elizkizunetako dinamika? Ja, Elizak badinotzut anitzak direla, segun herri txikietan edo handietan badaude, eta elizkizunaren liturgia edo izaten da
gehien bat hasieran beti abestu egiten dugu, nahiko kantatzen da, gu gara gospel edo horren, ez dakit, oinordekoak, ez da, eta gutxi gora bera, segun ze eliza, badinotzute ezberdina garela, batzuk ordu bete ematen dute kantatzen eta gero predikoa izaten da. Beste batzuk ordu erdi eta gero predikoa izaten da. Orduen gauza bi hauek beti ematen dira. Alabantza edo kantatzea eta gero predikoa. Batzuk tartean izaten dute testigantzak, hau da, zeozer jangoikoak, zure otoitzak erantzun egin dituela era berezian, eta agian komunitateari parte egitea nahi du, eta hori kontatzen da. Eta beste batzuetan bakarrik hori kantatzea eta predikoa. Gutxi gora bera, elizkizunak izaten dira ordu betekoak eta edo ordu terdi, luzeenak. Iruditzen zaizu, Euskal Herrian ulertzen dugula, ezagutzen dugula zuen erlijioa eta errespetatzen dugula, zure kasuan adibidez, familiako evangeliko bakarra zara, horrek nolabaiteko arazorik edo ulertu ezinik ekarri dizu? Jangoikoari eskerra nire familia nahiko ulergarria izan da eta errespetu handiz hartzen naute. Eta ezagutza, ez dakit, jundan 35 urtean telebistan 10 minutuko programa dugu astero, bai erderaz, ETB bian eta ETB batean bebai, eta bai Euskadi Irratian eta Euskadi Irratian eta Radio Euskadin. 10 minutuko programak ditugu, eta programa horren bidez gure asmoa da, hori ezagutzera ematea, ez erlijio evangelikoa, baizik eta jangoikoarekin erantzunkizuna dugula, eta jendeari animatzea jainkoa sarduratzen, eta gero erabaki zer nahi duzun egin, baina behintzat emon aukera hori jangoikoa ezagutzeko. Eskerrik asko, agurtzane. Zeuei. Gaurko saioan zehar ikusi ditugun datuekin argi dago erlijio aniztasuna gero eta agerikoagoa dela euskal gizartean. Baina kontziente algara horretaz. Hasteko testuinguruan jarri behar da jatorri atzerritarreko pertsonen erlijiosotasunak zenbateraino alduen eragin biztanle osoarengan, ze azkenean 13% da inguru, orduan esaten ari bagara jatorri atzerritarreko pertsonen 40% katolikoa bada, beste 10% bat ezinistuna, eta gainera kolektibo osoak 13% inguru suposatzen duen, erlijiotasun horrek eragin erlatiboa izango du biztanleria osoarengan, ezta? Baina bai egia da, migrazio fluxuak aktibatu direnetik, 2000 urtetik aurrera batez ere, bai ikusi dela erlijio aniztasunaren ugaritze bat, eta horrek ze ondorio ekar dezake, ondo kudeatu behar dela eta bermatu behar dugula pertsona guztiek haien erlijioa praktikatzeko eta sinisteko eskubidea izatea. Erlijioan askatasun hori bermatu egin behar da, eta horretarako ere iniziatibak jarri behar dira martxan. Gizarte moduan ez dugu ezagutzen erlijio aniztasun hau gure artean dagoela, oro har, ez gara kontziente, eta hau txostenean ere agertu da, bigarren atal kualitatibo bat egin dugu erlijio gurtza zentroetako arduradunekin elkarrizketatuta eta bar, eta hauek bai esaten zuten, sentitzen zutela haien fedea jarraitzen ez duten hoien artean nolabaiteko axolagabetasuna eta kasu batzuetan ere gaitzespen hori, ezta. Orduan, orokorrean ez dugu ezagutzen honen errealitatea zein den. Horretarako txosten hauek erlijio aniztasunaren inguruko errealitate honen berri ematen duten txosten hauek, hori nahi dute bultzatu, ezta, errealitate hau ezagutzea eta
ezagutzen den heinean bebai errespetatzea eta erlijio honestasun hori gauzatu daitekela bermatzea. Baldu gara gaurko saioaren bukaerara bi ondorio nagusirekin. Batetik, euskal gizartea gero eta anitzagoa dela erlijioari dagokionez, eta beste alde batetik gero eta gehiago direla erlijiorik jarraitzen ez dutenak. Horietxek datozen egunetarako hausnarketarako gaiak.